Vamos acabando las fotos, compañeros. Argazkiak bokatuko ditugu. Bueno, buenas tardes. Arratsaldeon. Bienvenidos a Ongi etorri. Ex-husbanden prentsaurrekora, atal ofizialeko filmaren prentsaurrekora lehiatzen da aurtengo edizioan. Eta filma aurkezteko talde nahiko handi bat dugu. Eskuinetik ezkerrera aurkeztuko dizuet Nicolas Celis, ekoizlea ondoan Alexandra Baye, ekoizlea, Bruce Cohen, ekoizlea, Miles Heiser, antzezlea, James Norton antzezlea, Griffin Dunn antzezlea, eta Noah Pritzker zuzendaria eta gidoilaria. Jende asko dagoenez gero, galdera txanda irekiko dugu. You can hit? Sí, pero no le pongo. Sorry. ¿Quieres utilizar este? Maybe you can use it. Yeah. Sure. Yep. Oh, yeah. Vale. Gracias. Sí. Enhorabuena. Zorionak, galdetu nahi nioke Noari zuzendariari nola sortu zen filma egiteko ideia, argi zuen antzezle guztien aukeraketa, eta Dun jaunari zerk deitu zizun atentzioa ekoizpenean implikatzeko? Zergatik hartu zenuen filman? Noah Primavera? Lehen da bizizu, bai, eskerrik asko galderagatik. I started thinking about the movie a little while ago. Duela denbora bat hasi nintzen filmean pentsatzen. Nire gurasoak dibortzatu egin ziren ezkonduta denbora asko egon ondoren, eta hasi nintzen pixkat pentsatzen familiei buruz, banantzen diren bikotekide buruz, eta familiak eukitzen duen bilakabirari buruz, eta gidoia, bueno, askoz ere atera zait seme alaben filma ere egin nahi nuen. Une interesgarri bat, oraindik guraseak elkarrekin mantentzen direnak Griffinekin partekatu nuen eta erantzun zuen. Eta zenbat eta denbora gehiago egin Griffinekin, gero pandemia etorri zen, lagunak egin ginen, eta zenbat eta denbora gehiago egon Griffinekin konturatu nintzen. Hau zela pertsonarik onena bere rol hori egiteko. Eta Griffinekin eta gainerakoekin lan egitea oso berezia izan zen, batasun oso handia sortu zen guztion artean. Bai, nik gidoia izugarri gustatu zitzaidan, egia esan nire pertsonaia. Denbora luzea daramat antzezle gisa lanean, eta antzezle baten bizitza urte bete egiten duzu abokatu baten papera, eta hurrengoan egiten duzu hamarkada pasatuta gero, berriz ere epailea zara auzitegi goronean. Eta gero aita zera, aitona zara, ez dakit, horrelako gidoia izatea hain komplexua eta hain pertsonaia komplexuarekin ere bai, nire adineko pertsona batean izanik, ni protagonista nagusia, egia esan, izugarri erakarri ninduen. Eta Noak esan duen bezala, elkar ezagutu genuen, eta egia esan benetan gustatu zitzaidan rola eta pozik egin nuen. Gainera Griffin aspaldidanik ezagutu zenuen aspalditik, eta hitz egin genuenean hori izan zitekeen protagonista, Griffin etorri zitzaigun burura, eta ematen du, pensatu nuen igidoia berarentzat idatzita dagoela, eta hori izan zuela gainera uste du, niretzat idatzi alduzue, etzen zehazki horrela. Baina hasi ginen pentsatzen horrela zela. Egia esan, ulertzen dut,
Hola, buenos días. Kaixo, egunon, nik galdera bat egin nahi diot zuzendariari eta besteari Griffini. Zuzendariari galdetu nahi diot, hauxe, gidoiari buruz. Los personajes están diciéndose Pertsonaiak toda la película se están diciendo muchas etengabe gauza asko esaten dituzte filma horretan. muy de guión. Gidoi asko du filmak jakin nahi nuke idazteko orduan ea zenuen beste filmerik gogoan gidoi asko ere dutenak edo berbada filmak ez direnak, baina edo literaturako ereduren bat. Eta Griffinentzat jakingarri bat dut bere lanean, Rosana Arquettekin lan egin du After Hoursen ondoren ez dakit elkarrekin lan egin duzuen beste batzuetan, denbora honetan guztian ea berriro egontzareten elkarrekin, nola izan da Arquetterekin lan egitea? Bai, egia esan zaila da, esatea zen ikidoia aspaldi idatzi nuen eta zaila da erantzutea, baina nik uste dut Kenneth Lonak bezalako filmak, Coen anaiak, erreferentzia dira niretzat, eta nik uste dut gainera literatura asko dagoela horren inguruan, baina, bueno, egia esan enaiz oso ondo gogoratzen idatzi nuen garai hartaz. Bai, Rosana Arquette, bai, nik uste dut 11 eta 12. proiektua dela. 1980an ezagutu ginen, Poloniara joan ginen telebistarako film bat egitea The Wall zuen izena urma. Eta gero Babies You ere bera ere protagonista zen beste bat, gero After Hoursen elkartu ginen, eta etengabe elkartu gara denbora luzean. Beraz, bai, Rosana berriro egotea, zentzu handia zuen, eta ni benetan pozik zegoen berak parte hartzean. Beraz, beti ere berrartu egiten dugu harremana utzi genuen tokian, adiskide mina dut Rosana Arquette. Eta orain ari gara dibortzioari buruzko, gurasoen dibortzioari buruzko filma batean, eta bueno, bai, gustatzen zatit karragarri berarekin lan egitea. Kaixo, lehenik eta behin zorionak filmagatik, eta galdetu nahi nuke zuzendariari eta antzezlei ere nola izan da familia sortzeko prozesua, hainbeste geruza ditu, hainbeste harreman ditu barruan, nola izan da prozesu hori, hau da, entsegu prozesuaren nola izan dan, ea improvisatu egiten zenuten platoan, edo dena oso ondo prestatuta zenuten, nola izan da prozesua? Casting prozesuak lan egin dut, beste aurretik lan egindako casting zuzendariarekin, Griffin genuenean jadanik hasi ginen familia bat eratzen bere inguruan. Eta zorionez, aldez aurretik jende askorekin hitz egin nuen filma egiten aurretik jakiteko ondo funtzionatuko genuela eta benetako familia bat sortuko genuela Mexikon egongo zena eta denak elkarrekin egongo baitziren, beraz ziur egon nahi nuen funtzionak genezakela familia baten antzera. Eta James eta Miles apuntatu zirenean, berehala, Mexikora joan ginen, elkarrekin afaltzen, elkarrekin denok batera, eta astebete egon ginen ere entseguak egiten. Ez dut uste gehiegi aldatu zen gidoia, baina aurkitu genuen zer funtzionatzen zuen gure artean, eta gidoian zer zegoen ondo. Edo bestela, uste genuen zerbatek ez zuela funtzionatuko, aste horretan entseguetan konturatu ginen zer funtzionatzen zuen, eta orduan aldaketak egin genituen filmatzeko orduan. Baina denak dira oso antzezle, onak bikainak oso arinak dira, divertigarriak dira, eta ikuspegi aparta eta bakarra dute, eta umore zen oso berezia, eta horregatik oso errealista da filma. Beren nortasuna dute, eta benetako familia bat ematen zuten egia esan. Bai, Mexikon geuden, gure familietatik urrun, eta entseguak ere garrantzitsuak izan ziren noski, baina gero afaltzera joaten ginen, eta ematen zuen ere familia bat ginen afaltzera joaten ginenean. Bai, egia esan, oporreta joan ginean denok elkarrekin, eta nolabait oroimen batzuk ere sortu genituen, kameratik kanpo, eta baita ere elkarrenganako konfiantza giroa ere sortu genuen, beraz, oso ondo pasatu genuen.
Kaixo, bi galdera ditut, hemen lehenengoa zorionak filmagatik. Familiari buruzko filma da, maitasunari buruzkoa da, baina baita ere zahartzeari buruzko film bada, nola aurre egiten diozun zahartzeari. Peter, nola aurre egiten dio zahartzearen kontu horri, eta Dune jaunari, bueno, ikaragarri gustatzen zaizu ikustea, antzezle lanetan ikustea, baina zuzendari bikaina ere bazara, detektulo bere gustatzen zait. Zure esperientzia aurrekoak, ekoizle eta zuzendari gixak, zer eragin du zure antzezpen lanetan, adibidez horren egin duzun lan honetan? Bai, eskerrik asko, nik usten dut zahartzea, bai, gai nagusia dela film honetan. Eta gainera bakardadea ere agertzen da gai gisa. Hau da, Peter bere burua aurkitzen du hainbeste ezkontza urteren ondoren, banandu egiten dela. Eta, bai, gero, gainera semeak independente ditu jadanik, eta emazteak utzi egiten du, eta bere bizitza berri bat, nortasun berri bat sortu behar du. Peter Pierce gisa, aita ere galtzen du, ama ere galdu du, beraz bakarrik gelditu da, Peter. Eta mutilak, beren krisi pertsonalak ere badituzte, beren momentu erabaki horrak dituzte beren bizitzan. Eta aitaren beharra dute, baina ez beraiek uste duten moduan. Eta bai, denak asmatu nahian dabiltza, heldu gisa nola egin aurrera, alde batetik nahi dute elkarrekin egon, baina independente izan ere, bai, eta aurrera egin. Eta bai, nola bait, nik beti antzezle izan nahi dut, baina gero errazagoa izaten zen ekoiztea eta kastina egitea, eta ni papera egitea. Eta horrek ekarri zuen ni zuzendari ere izatea. Eta gero ekoizle izatea noski dena batera, baina ni antzezle lanetan ari naizenean ez dut ez zuzendaritzan pentsatzen, ez aurrekontuan nire oporrak dira. Prozesu horretatik guztietatik oporrak hartzen ditut, gustatzen zait zuzendari sortzaile baten eskutik lan egitea antzezle gisa eta nire ikuspegia bakanagoa da. Hau da, Peterren papera egitea da bikainonen aita izatea. Eta gozatu egiten dut, ez duketik pentsatzen bai. Oso apala zara, nik uste dut, ez daki kontziente izan zen, James, Miles eta nik Griffin antzera berdin pentsatzen genuen. Guretzat, zure mundu guztia elkartu zenuen, jarrera oso bikainarekin etorri zinen, taldearen parte zinen, eta Griffin hori egiten duzuna Mexikon, eta Griffinek egiten duenean bere lana mundu guztia apuntatu egiten da, bikaina egiten duelako. Zure izateko modua da, baina baita ere zuzendari gisa duen eta ekoizlari gisa duzun esperientziak, erraztu egin ditlara, nik uste dut horrek asko lagundu duela prozesuan. Egunon, Noah, James edo nilentzat nola bizi dute beraiek antzezleen greba, gidoilarien greba estatu batuetan. Eta zer ekarriko luke grebaren amaiera gidoilarientzat? Esaten duzu, greba amaitzeak zer ekarriko lukeen? Bai, bi greba daude. Barne akordio bat dugu eta antzezleak hemen daude filma promozionatzeko film txiki independentea delako. Eta antzezleak ekarri gabe etortzea zaila izango litzateke. Baina grebaren amaierak utziko lio mundu guztiari lanera itzultzen, eta mundu guztiak nahi du lanera itzuli. Baina espero dezagun akordio justu bat lortuko dugula. Lehenik eta behin grebaren amaierak ekarriko luke gu antzezle eta gidoilariek garen aldetik, lortu dugula eskatzen duguna.
ez dut uste amaituko denik amaiera, asebetetzen gaituen amaiera egon gabe. Eta niretzat, nik lehen ere egon izan naiz lanik egon gabe denbora tarte batzuez, eta bai, gogorra da antzezle gazteentzat batez ere, hau da, telesail batetik bestera ibiltzera ohituta daudenean, eta antzezle asko nahiko gaizkita biltza, bera espero dut laster konponduko dela greba hau denon onerako. Eta nire ustez, ni antzerkian lan egin dut denbora askoan Londresen, beraz oraindik ere goizpenak daude Londresen, baina beti ere berdintasun kontratu batean, ekitate kontratu baten, hau da, ados daude egonik grebarekin, greba desberdina da. Hau da, Erresuma Batuan greba desberdin antolatzen da, beraz zorionez lanean jarritu dezaket, eta eskerroneko naiz pertsona hauengatik, sakrifizio ikaragarriak egiten nahi bat dira Atlantikoaren beste aldean, baina antzezle asko sufritzen ari dira, eta talde teknikoak ere bai, asko sufritzen ari dira, sail guztiak sufritzen ari da greba honetan, katerinak, dena ukitzen du greba. Bai, arazo handia da, ez da gehiegerik aldatuko, beraz, nik uste dut azken sakrifizioa egiten ari direla gu guztion izenean, Kaixen Melanie Guf, nik galdera horren aritik Griffinik galdetu nahi nioke, lehen aipatu du Milesek, baina urduri zaude, ona etorri zerrelako? Norbatek esan zuen, Veneziara joan zinenean urduri izen dela. Zu zara izar bakarretako bat hemen egongo dena. Ez nuken egingo nire sindikatuarekin lehendabizi hitz egin gabe, beraiekin hitz egin duen eski, Sabekin hitz egin duen, eta baimena eskatu nien. Eta aitortu zuten, ikusi zuten film honek ez zutela banatzailerik, independenteki ordaindu dela, eta beraz, nik beren bedeinkapena izan nuenean, horregatik etorren nintzen, nik uste dut pixka bat, nasmen pixka bat dagoela hartutako barne akordioen inguruan, eta gureko kideen artean nahasmena zabaldu zen, Sagek esan du filme independenteak bultzatu bar direla askoz ere gehiago, ze industriaren parte hori elikatu nahi dugu eta film hau hemen aurkeztu nahi genuen eta babesa eman industriaren sektore horri. Nik uste dut hori egixe egin behar duela momentu honetan, bai, nik berdin pentsatzen dut, nik denok pozik gaude filmari buruz ona etortzeaz eta berriro elkartzeaz, eta nik ondo sentitzen naiz ez nago hain urduri. Zorionak denoi, bai, ikusten zaituet, zure gurasoek inspiratu, dibortzeak inspiratu gindizetu zela, baina arteak hemen bizitza imitatzen duenez, eta zure aiton amonaek gurasoek ze pentsatu dute gaiaren inguruan. Bia puntu bat izan zen, azken batean. Ni gurasoek bezain arinduta geltu nintzen, beraiek beren bide hartu zuten eta nik ere nirea. Argi dago zure familiak zure lana ikusten duenean, ikusten duzunean gauza batzuk nondik datozen, ez da hain erraza, baina beste antzezle batzuk daudenean paperoiek egiten, eta orduan ez da, ikusten duzunean argumentua funtzionatzen duela beste zerbait bihurtzen da. Eta hori da gertatu dena film honekin. Hau da, nire lehen filma, asko zeren igandik hurbilagoa zen, gaztea izan itzenean, lehen filma asko zera autobiografikoagoa zen, eta nire bizitzatik oso hurbil, baina gai hauek, auzi hauek oso lotuta daude nirekin, noski, baina egia esan, guraso galtu barko zeniekea zeiruditzen zaien filma zorionez ez daude hemen prentsa horrekoan, baina beraiek galtu barko zenieke. Lehenik eta ben zorionak
filmean garatzen dira hainbat maskulinitate desberdin. Baina egun beharrean tentsio bat ematen du konpenetrazioa zabaltzen dela, feedbacka zabaltzen dela, gizon bat izatearen inguruan, eta galdetu nahi nioke gai honi buruz nola landu zen gidoia, ea antzezleak ekarri zuten filmara, eta gainera komedia bat egitea hain maskulinoa izan da, hain ez dela hain misoginoa iruditu zait. Hau da, nola egin diteke zerbait maskulinoa eta bateri misoginoa ez dena. Eta xetasun pixka bat. Badago elkarrezketa txiki bat bi pertsonaien artean, bigarren mailakoak direnak, erreka baten ondoan daudenean, eta elkarrezketa laburra izaten dute, non ez diote ia zer esaten elkarri, baina noari galdetu nahi dio zergatik sartzen ditu momentu hotxe txikiak, marginalak protagonistaren ondoan. Hain txikiak dire momentu horiek zergatik sartzen dituen. Eskerrik asko. Yes, that was a lot. Bai. I think the scene you're referring to between Bai, zuk aipatu duzun eszena hori Simonen eta Ianen arteko hori eta Laurie eta Yatezen eszena horiek nire muntatzailea hemen dago. Bueno, eszena horrekin nahiko jolastu genuen. Eta iterazio asko izan zituen, 7 minutuko eszena zen, gero txikiagoa zen, eta egia esan, azkenean pertsonai guztiek filmaren amaieran benetan existitu egiten dira unibertso honetan. Eta badakizu zeintzuk diren bere elkarrezketak beraien artean ezagutzen dituzu, eta nik buruz nola pentsatzen duten ikusten duzu. Eta nik borrokan ari da, kezkatuta daude, eta hor zainek esaten du, baditu momentu batzuk non nik benetan esaten dute pilak jartzeko, ez? Bere bizitzarekin. Eta nik uste du momentu horiek, gogoeta txiki horiek beharrezkoak direla bere kideari buruz hitz egiten dutenean ze filman ere beraiek baitaude. Eta azkenean pentsatu genuen film hobea izango zela eszena hori sartuz, askoz ere xamurragoa eta osoagoa izango zela filma. Kaixo, egunon. Me gustaría preguntarles... Galdetu nahi nioke antzezlei eta zuzendariari errebindikazio bat egiten dela gu bizi dugun horren inguruan. Eta gustatuko litzai dake jakitea ea ideia hori partekatzen duzuen edo uste duzuen batzuetan hobe dela esatea, bueno, hau aztuko dut eta hobe utxetik hastea. Edo iragana ere aldarrekatu behar ote den bere asmatzen duzun gauzekin eta oker egiten dituzun gauzekin. You want to take that one? Yeah, I live off my life. Bai, bueno, bai, iragana hor dago. What you draw from. Bai, nondik zatozen hori ere garrantzitsua da. Hau da, Moments of victory and egon daitezke garaipenuneak, aita izatea, bueno, semea izatea, bueno, horiek danak, bueno, dena da azkenean iraganeko motxila horren parte, eta tresna da garrantzitsuena antzezle batentzat, iragana, askotan maila emozionalean gauza asko eskatzen dituzu aurrera egiteko, baina eta erabili egiten duzu beti zure iragana eta maskulinitateari dagokionez, bai, nik uste dut badela benetan matiz eta ñabardura asko daudela, maskulinitate forma asko agertzen direla film honetan, uste dut oso freskoa dela eta harremana duena seme aitaren harremanarekin, eta nire eszenako txunena da Griffith eta Milesen pertsonaiak hegazkinean hitz egiten dutenean bueltan datozela Mexikotik, eta nola ekoizle LGTBI Q+ bat naizenez, oso segurenez lehendik ikusi ez duzuen zerbait izango da. Gustatzen zait tensioa film horretan. Hau da, alde batetik Peterek nahi du
ona izan, guraso ona izan bere semeekin, baina gainera elkarrizketa bat izaten ari dira seme eta aitaren artean euki beharko ez lukeena, eta eszena horretako tentsioa gustatzen zait. Hola, buenas. Muchas gracias por la película. Kaixo, eskerrik asko filmagatik, egia esan oso freskoa da, eta noari galdetzea maskulinitate berrira itzultzen naiz harritu egin nau. Jakin nahi nuke ea zuzendari emakume berriak sartzeak emakumeetan, emakumezkoen historia kontatzen, ea zerikusia duen horrek maskulinitate berri horrekin, edo gizonezko zuzendari batek asumitzea ere beste sentiberatasun behar bada film femeninoetan agertzen direla, beraz jakin nahi dut ea emakumea zineman sartzeak ekartzen duen, gizonezko zuzendariek beste alderdi femeninoago bat izatea. Eta James Nortonek galdetu nahi nioke, casting inari dagokionez, ea sentiberatasun hori ateratzen uztea ea gustatu zaizun, ze batzuetan ez duzu ateratzen zure fisikoa dela eta. My physique, I guess, lends itself more naturally to... Bai, bueno, egia esan nire fisikoak bai badu zerikusia agian hasiera batean elkartu ginenean, zunbidez elkarrezketa bat izan genuen bakoitzak bere rolari buruz eta maskulinitate buruz ere itzegin genuen eta ze tonu arkitu nahi genuen. Eta erabaki zenean nik egingo nuela rola argibideak eman zizkidan gozo asko jateko ze, ni enaiz egia esan, enaiz gehiagi joaten gimnasiora, eta bai gizon garaia naiz hori ere egia da. Egia esan, ni denbora asko pasa dut. Denbora asko eman dut, emantzere ondartza, meskal hartu nuen, eta garagardoak beti ere bere argibide jarraituz. Eta nik rol hau egin nuen, hain zuzen ere agian horregatik, eta sentiberatasuna maskulinitate berria, une horretan, zure bizitzako une horretan, non denek, gidoia irakurri gendu momentua, eta naiz eta dibortzio bat ez bizi izan, edo seme alabarik ez izan, datu garrantzitsu bat arkitu nuen nik gidoia irakurtzean, ezagutzen ditut pertsonak edo ditu momentuak nire bizitzan, espektatiba sortzen direla zure inguruan. Eta mundua sentitzen duzu zurea dela eta indarra handia duzula eskuen artean. Eta uste dut. Eta, nik, barkatu, blokeatu naiz, nik naiz denetatik du, azkarra da, oso intelektuala da, eta esen hori diskurtsoak egiten dituzten momentu horretan mailan eta deskribatu egiten dute, pertsona oso inteligentea baliz bezala, eta, benetan kikilduta gelditzen da egoera horretan, eta maskulinitatearen beste adierazpen bat izan liteke, ematen du hor behar bat pentsatu beharko lukeen bere bizitzan beste zerbait lortu beharko lukela, baina motz gelditzen da, eta horrek dakar egoera guzti hori filman gertatzen dena, eta nik hori dena nire buruan aitor dezaket. Eta jende askok arkitzen da bere momentu horretan gurutze bidean dagoena, eta benetan asko emozionatu ninduen zati hori, egia esan sekula ez didate horrelako paperik rolik ez dut. Astu zait nik nire izena zela, pertsonen izena ulotxa. Hi. Kaixo. Zorionak guztioi, kaixo, atsegin handia izan da filma ikustea. Ni filma honetatik hause gustatzen zait, oso aberatsa dela ñabarduretan, eta subtiltasunetan oso inteligenteak dela, aipatu duzun eszena hori hegazkinean, nik 17 urteko mutil baten amana,
eta badakigu sexuaz hitz egitea, bueno, zu nahi duzu zure seme-alabek sexu egokia edukitzea, eta elkarrizketa interesgarri hori, gustatu zait, ez dakit seme-alabarik ote duzun, baina sentibertasun hori erakustea, gustatu zait. Eta iruditzen zain, abardura horiek guztiak, bereraz gozamena izan da. Eta galdera tonto bada, zergatik joan kokatu duzu Tulumen? I attended a bachelor party. Ezkongabe festa bat, eukinuelako anaiaren ezkongabe festa Tulumen. Eta nire aitak galdetu zunea etor zitekeen, eta erantzuna izan zen ez etortzeko aitari. Baina, txantxa bat izan zen denbora guztian, pentsatzea agertu egingo zela. Baina etzen agertu aita ustekabean filmean bezala, baina, bueltak eman izkion ideia horri, eta aita hola agertzea bapatean abisatu gabe. Eta, hau da, egia esan, beak egiten du egin bertzuena, ez da tartekatzen, ez da tartean sartzen, baina gero konbidatu egiten dute. Tulumen, leku zoragarria iruditzen zait, eta ondartz natural handia zegoen gare batean, toain bihurtu da festaleku egia esan. Baina esan dugun bezala sentiberatasunaren gatazka hori, maskulinitatea, nik uste dut Tulumek eskaintzen zuela eszenatoki, agertoki paregabea. Hau da, ere paradoxa interesgarri hori leku bat, joga egin dezakezun lekua, baina gero ere festa lekua, espirituala da lekua, baina, gaur egun mota askotako gauzak egin daitezke Tulumen, eta irutu zitzaidan oso egokia zela, oso ondo ez etorrela unibertso horretan. Film honek ez zulke funtzionatuko Las Vegasen izango litzateke guztiz pelikula diferentea. Zeuden guk film hori egiten ari ginen bitartean, zeuden beste ezkongabe festa bat ere inguruan, eta baita ere bai gizonena eta bai emakumena, eta beraz jendeak ohitura duara juteko festa horiek egitekoak, eta edonon egiten dituzte festa horiek. Bai, lehen galderari dagokionez, nondik datoz zure jakinduri hori, nondik ateraz nun hegazkineko hori, ez duzulako seme-alaberik film hau egiteko orduan, eta gidoia idazten ari nintzela, orain baditut bi seme-alaba, beraz denbora bat tarratu dut gidoia egiten eta filma egiten eta seme-alabak izaten ere, bai. Ni San Franciscon jaio eta hazi nintzen, eta nolabait guraso progresistak nituen, eta bere seme-alabekin komunikatu nahi zutenak, eta irekiak izan nahi zutenak, adimenez irekiak gurekin, eta, ez bakarrik nire gurasoa, baizik eta ere irakasleak, eta, nahi zutenak, elkarrezketak izan bere seme-alabekin, okorrelako gurasoak izan nituen, eta sexu praktika ere osasuntsua hitz egite zuten gurekin, baina, San Francisco nazi nintzenean, nola baiteko pixkat deserosotasun hori guzti alde batera utzi. Me ha gustado y me ha interesado. Gustatu zait asko filma, interesatu zait, eta antzezpena ere asko gustatu zait benetan. Eta gauza bat, esan nahi nuke, nire adinarekin, ematen du oso gizonen filma dela, eta bakarrik gizonak daudela, hau da, ez dago inolako informaziorik, ez Griffinen emazteari buruz, ez amari buruz, ez Niken bikotekari buruz, eta hau guztiak gertatzen da garai batean, non, emakumeen arazoa gutxi agertzen den. Hau da pixka bat, noari galdetzea. Inoiz ez zenuen planteatu emakumeen gaiaren inguruan, edo zergatik erabaki zenuen bakarrik gizonak agertzen, ulertzen dut, gaina argi dago, senar ohiak du izena filmak, baina zergatik ez dira emakumeak gehiago sartu, zergatik ez da tratatzen emakumeen auzia filman, eskerrik asko. Bai,
proiektu bakoitzak bere gaiak ditu, bere topikoak ditu, eta bai, pentsatu nuen film honetan hiru pertsonaietan oinarritu nahi nuela. Peter, Nick eta Mickey, eta egia esan filma hiru gizonezko hauen harremanetan oinarritzen da. Beraz, hortik kanpo zegoenak, uste nuen etzela egokia filman tratatzea. Nik nahi nuen hiru pertsonaia hauen harremanetan oinarritutako filma bat egin. Eta beraz, horretan oinarritu nintzen. Eta bai, ados nago zurekin, bai, ez nituen emakumeen gaiak sartu. Baina etzan horretako filma. Eta gainera filmeko emakumeak Rachel, Rosanna, eta niretzat, nik inork baino beto ezagutzen dut filma barrutik, baina niretzat asko ematen zioten filmari. Eta taldearen parte izan ziren ere bai. Ulertzen dizut galdera, baina nik horrela egin nahi nuen. Bai, zorionak, zoragarria, Zinema Paradisotik ez nuen hainbeste konektatu gizonezko pertsonaiekin gustatu zait, eta galdera da nola izan zen ekoizpena Mexikon, zintzuk ez ziren erronka handienak edo lortu zen dituzken oparia, eta nola lortu zen duten hainbeste sargaso egotea. Bai, Niko, Celis, bai, bera da taldeko elementu mexikarra. Proiektu hau eskaini zidatenean justo pandemia amaitzen ari zen. Eta oso aberasgarria zen, Karibera joatea. Eta niretzat ere oso interesgarria izan zen sargaso, alga hoiek aurkitzea. Eskualde hauetan badaudenak, eta filman ere integratu zen oso modu poetikoan eta erabilizien tresna gisa. Baina baita ere pertsonaiekin konektatzeko zu ezkongabe baten agur batera zoaz eta espektatiba handia zegoen, ze gertatuko zen pertsonaiekin, leku ediliko notera, eta iristen zera eta alga horiek guztia daude, eta ezin duzu itsasoan sartu lasai. Beraz, pixka bat errealitate eta fikzioa kontrajarri egiten dira, eta uste dut lan talde bikaina izan genuela, ze adbertsitatearen aurrean, pandemiaren amaiaren aurrean, filma benetan bere lekua izan zuen intimoa izateko. Antzezleak elkarrekin joan ziren oporretan, elkarrekin bizitzeko aukera izan zuten, eta elkar ezagutzeko, eta uste dut, nahiz eta film bat independentea izan, film independentea da, baina aberatsa da, eta zuen feedbacka entzutea, unkitu egitena, horren beste film daude hemen, hainbeste gauza gertatzen ari dira, hemen egotea Donostian, talde osoarekin, benetan privilegio hutsa da. Eta askotan epikoak ez diren filmetarako oso espazio gutxi bago, eta Ex-Husbands bizitza ona izango du. Eta hau izango da ere karrera baten hasiera bikaina, hori da filmaren Mexikoko aldetik esan dezakedana. Kaixo berrira, galdera bat denontzat, uste dut ezinezkoa dela Ex-Husbandi buruz hitz egitea, aipatu gabe Richard Benjamin kastinean, horrelako legenda bat izatea, elezar bat izatea, egia esan ezin nuen sinetsi. Hau da, bera eragin handia izan da beti niretzat antzezle gisa. 70ko hamarkadan antzezle izan nahi nuenean. Beraz, hau da, horrelako pertsona bat izatea, film bat aurrera eramateko orduan, antzezle gisa, bere lan egiteko modu neurotiko hori eta bere jokatzeko modu hori divertigarria eta kezkatua, eta Paul Apprentice bere emaztea ere nola lan egiten duen izugarri gustatzen zait. 70ko hamarkadako filmetan parte hartu zuten eta zuzendari bikaina da. My Favorite Year
irakurri nuena, eta azkenean berak egin zuen antzezpena. Ni gogo handia nuen rol hori egiteko mina ezin izan nuen, baina orain berarekin batera lan egin dut, edo aukera hori izan dut zorionez. Ni galdera asko egin izkion, zuzendaritzari buruz, 70ko hamarkadari buruz, bere emaztearekin egindako lanen inguruan, eta berarekin izan nuen euro aprobetxatu nuen, bere bizitzari buruz galderak egiteko. Bai, Richard, egia esan, filmaketan garrantzitsua izan zen, eta gainera xamurtasuna handia ekarri zuen. Hainbat elkarrezketa izan genituen platora etorri aurretik, bere papera egin aurretik. Eta bere dementzia ere agertzen denean, egia esan nola jokatu zuen, benetan eragin egin zidan, ñabardura asko zituelako, eta nik uste dut ezin izango nukeela antzezleo berik izan. Kaixo, lehenik eta behin zorionak filmagatik, nire galdera James eta Griffin entzat da. Zergatik uste duzue dela horren zaila agur esatea zuen, pertsona izatekan kostatzen zailena hainbeste agur esatea. Esan nahi duzu, bai, ni eta nire emaztea, esan nahi duzu? Lehen esan dudan bezala, hau da, bizitza eta bizitzari buruz dituzun espektatibak, ez bereziki gizon gaztionekin, baina batzuetan askotan gauza batzuk egin beharra dute bizitzan, gizonezkoek eta emakumezkoek ere bai, baina nik entzat ezia bere bikotekidea izan zen bere bizitzaren parte garrantzitsu. Baina nik ez dauka lana onik, bere adiskideak, bere lagunak dira parte garrantzitsua bere bizitzan, baina egia esan batetik da bestera da bilalderrai eta runtziak erditik entzen denean, berarentzat amaiera da. Egia esan eszena hori oso garrantzitsua da. Ze eszena bat badago eta ziak agur esaten dio eta uzten dio gutuna edo ahots oharra. Eta nola esaten dion, harremanak lagundu egin diola azte. Eszena hori filmatu genuen 40 bat aldiz, ez dakit. Eta maila desberdinetan eta intentsitate berberarekin grabatu genuen, hau da, eta egoera mingarri horretan. Eta horrek erakusten du, noak ze ausarta den zuzendari gisa. Eta gainera erakusten du filma zer den benetan. Hau da, ura da, une bakarra hartu hori non etzegoen negarrez. Beste 39 aldiz egin behar izan genuen. Eta bai, kostatu zitzaigun egitea, eta egia esan ez zuen eszena horietako bakar bat ere erabili, baina egia esan, zaila izan zen eszena hori egitea, eta noak egin zuen hartune hori erakusten du ze sutila den filma, horregatik da filma berezia, baina eszena hori oso garrantzitsua izan zen, ze eziak agur esaten zion, niki eta azken oinarriari, bere bizitzako azken oinarriari agur esan bartzion. Bai, eta agur esatea nire aitari, nire pertsonaiak azkenean leku egoki bat aurkitzen duelako agur esateko bere aitari. Nire aita duela 5-6 urte lehenago hiltzen, eta benetan inflexio puntu bat da gizon baten bizitzan. Hau da, nik irakurri nuen lehen liburuetako bat zerikusia duena Philip Rothen liburua izan zen. Eta ez fikzio liburua, beraitaren galerari buruz idazten hitz egiten duen liburua. Gizon desberdina bihurtzen zara aita galtzen duzunean. Eta hortik atera nuen pixka bat inspirazioa azken agurro hori egiteko, utzi aitari bakean atxeden hartzen. Philip Roth esan duzu. Bai,
Patrimony liburua. Nik uste dut Patrimony liburua dela Philip Rothen liburua, aita gizon judu bada, eta I think senide badu, Griffin has this line in the uste dut Griffithek esan duen bezala, bueno, orain ume zurtzada hori esaten du filman, gurasorik ez duelako jadanen, nik uste dut agur esatea. Agur esaten ari zaiola gauza askori aldi berean. Bueno, amaitutzat eman behar dugu, prentsa aurreko bat, eta egin dituzten ohar guztien gainera guri asko gustatu zaigu gainera omenaldia egiten diolako komediari bere alde guztietan, garai guztietan, eta gainera maitasun ikaragarria erakusten bai die belaunaldi desberdinetako antzezle komediantei, eta hori oinarritu nahi genuen. Eskerrik asko talde osoari hemen egoteagatik. Muchas gracias a vosotros. Eskerrik asko zuei.